Cuba Información. El profesor de la universidad... Ameriketako estatu batuetako John Hopkins Unibertsitateko irakasle Piero Gleijsesek azterketa afrikarrean aditu bera, gogora ekarri zuen Nelson Mandelak espetzetik atera eta handik utzira bere buruari egin zion galdera. Zein beste herrialdek du bere historian Kubak Afrikan erakutsitako altruismo bera? Galdera bera egin zion bere buruari, bere bizitzako oroitzapenetan Kubaren etzai handienetako batek. Henry Kissinger estatuko idazkari hoiak. Zergaitik bidali zituen Kuba kosteak Angolara Sovietar Batasunari desafio eginda zeina hasieran kontra agertu zen apartheidaren Hegoafrikara eta haren aliatu Ameriketako Estatu Batuetara? Kissingerrek berak erantzun zion bere galderari. Fidel bazelako, agian, garai haietan boterean zegoen buruzagi iraultzailerik egiazkoena. Piero Gleijsesek gogoan du Angolako zein Namibiako independentziari laguntzeko eta Hegoafrikako erregimen arrasista borrokatzeko eskuartze militar kubatarra ikertzen hasi zenean. Aitortu du, uste zuela, orduan Kubari buruz, herrialdearen eskuzabaltasunari eta altruismoari buruz zuen iritzi positiboa ondatuko zuen zerbait topatuko zuela. Behar bada, arrazoi ekonomikoren bat. Baina 25 urtez milaka eta milaka dokumentu, gehienak Ameriketako Estatu Batuetakoak, aztertu ostean, Fidel Castroren miresle porrokatua bihurtu da, haren elkartasunaren eta etikaren miresle sutsua. Halere, Fidel, diktadoretzat jotzen duten edabideen manipulazio posoitzuak Kubak Namibian eta Angolan egindako balentria solidarioa eskutatu beharra du. Eskutatu beharra du 50.000 sendagile eta hasitzaile inguruk eta ia 300.000 soldaduk Ameriketako Estatu Batuak eta Erresuma Batuak eusten zuen apartheideren erregimen kriminala borrokatu zutela. Munduko inongo beste herrialdek ez ditu bilakatu altruismoa eta elkartasuna bere kanpo politikaren funtsezko osagai, dios Piero Gleijsesek. Politika horrek izan zuen, eta oraindik ere badu, Fidelen zigilu berezia.